Zaimur Elagarekin gaude eta gaur azalduko digu mendiak nola osatzen diren eta horretarako erabiliko ditugu eskupainuak, hortxe eskuetan daukan eskupainuak. Bale, adierazteko, normalen imaginatu, lehenko prozesua, da arroka sortzeko eta, arroka sedimentarioak, izango zen sedimentazioa. Imaginatu ditugula, ondera 200 urteko arrokak, triasiko garaikoak, guk normalean larrosa azpitatzen dituguneak, horren gainean, metatuko dira, Juresiko garaian, ondela 80 milioi urte, beste arroka mota batzuk, ondela 100 milioi urte kretazeoa, kasu honetan berdea, gero ja, orain dela 50 milioi urtekoa, ditugu arroka horiak, digamos, paleogenoa izango zena, eta azkenea izango dituken nuke, orain dela 20 milioi urteko arrokak. Orduan, holan ditugu, geruzetan banatu da arroka desberdinak. Geruz hauek normalean horizontalean daude, baina gaur egun guk ikuste ditugu tolestuta eta mendiak osatzen. Nola sortu dira mendiak? Esan daukagunean esfortzu konpresiboak, joango dira poliki-poliki mendiak sortzen. Eta mendi horietan izango ditugu tolesak, kasu honetan ditugu, ikusten zuen, lehen komentatun kolore guztiak ordenatuta, zaharrenatetik gaztenetara. Eta kasu honetan sortzen da tolesa daukagunean, oneri ditzen zaio antiklinala, eta justo kontrakoan, egiten duena izango da sinklinal bat. Ikusteko adibidez, imaginatu barzuka, egin dugu toaiekin, baina mendi hauek altzatzeko eta geruza guzti hauek arrokak doblatzeko beharko den indarra da itzela. Eta askotan, prozesu horrek sortzen den energia, bihurtzen da, edo hori izango da diez, terremotoak. Ikusten dituzue, baita ere tolestuta daukagunean, ditugu alde batzuk gogorragoa direnak, orduan gutxio higatu dira, eta beste batzuk bigunagoa direnak gehiago betu direla. Eta horregatik izate ditugu askotan paisaian, mendiak eta bailarak.